Eta zuk, zer praktikatzen duzu? Zer praktikatzen duzu egunero? Ze egunero praktikatzen duzun hortan oso ona bihurtuko zara. Zer praktikatzen duzu? Alaitasuna praktikatzen duzu? Errespetua praktikatzen duzu? Zoriona praktikatzen duzu zure bizitzan? Ala protestatzea praktikatzen duzu? Ze protestatzea praktikatzen baduzu, oso ona bihurtuko zara hortan. Eta hain ona bihurtuko zara, edozein gauzatan alde txarra topatuko diozula. Naiz eta inork ez ikusi, zu hortan trebea izan da, alde txarra topatuko diozu. Zer praktikatzen duzu? Eta zuk zer praktikatzen duzu, asaratzea praktikatzen alduzu, asaratzea praktikatzen baduzu oso ona bihurtuko zara hortan. Eta horren ona bihurtuko zara, dozer gauza txikiarengatik asaratuko zarela. Besteen kotxea gaizki aparkatuta duelako, fotokopiatzeko papela gastatu delako, zer praktikatzen duzu? Zer praktikatzen duzu? Kezkatza praktikatzen alduz. Ze, kezkatza praktikatzen baduzu, oso ona bihurtuko zara hortan. Eta horren ona bihurtuko zara. Orain ikertatu ez zen edo zer gauza kezkatuko zaituela. Diruaz kezkatzen zara, denboraz kezkatzen zara, gutaz kezkatzen zara, zer praktikatzen duzu. Egia bada egunero praktikatzen duzun hortan oso ona bihurtzen zarela, orduan zergatik ez duzu praktikatzen alaitasuna? Zergatik ez duzu praktikatzen errespetua? Zergatik ez duzu praktikatzen zoriona? Guk mundu hori nahi dugu. Guk mundu hori nahi dugu!